Bueno, azkenean jendeak kalean asko hitz egiten du. Bidasoatarrak garenak azkenean jende asko daukagua elkarrekin erlazionatuta eta batak hitz egiten du, besteak hitz egiten du, eta azkenean iritsi zitzaidan. Eta berak urte askotan esan du ja usteko gogoa daukala, ez zetorrela inor atzetik errelebo hartzeko. Eta aurten nola bukatzen zuen eta pentsatzen genuen hori izan zitekela eta berarekin elkartu nintzen eta berak hori konfirmatu zian. Ez, aurretik esan dizudan bezala, Bidasoan inguruko jendeak bazekien edo susmoa bazeukan. Eta, niri etorri zitzaidan lehen urte bukaeran pertsona talde bat, jende ezberdina komentatu, aukera hori zergatik ez nuen baloratzen, zergatik ez nuen pentsatzen, eta hilabete batzuz familiarekin, nire inguruko jendearekin pentsatzen egon nintzen, eta martxo partean behintzat saiatzeko erabaki hartu nuen, Sodupe berari eta nire Logroñoko taldeari esan nien saiatuko nintzala, eta hilabete askotako lanaren ondoren, lehengo aste hauetan aurrera pauso ematea erabaki genuen, publiko egin, eta hortxe gaude lanean. Nik Jose Angelekin hitz egin da, berritan esan dite abenduan izango direla, aurreratu dituela. Printzipioz bere tartea denboraldi bukaeran zen, udan, baina hauteskundeak aurreratu ditu, abenduan izango direla, eta oraindik prozesua nola izango den berak erabaki behar du, berak jarri behar ditu bai datak, berak ikusi behar du prozesua nola izango den, azkenean klubean lege ezberdinak daude, horiei forma behar bartzaile, eta suposatzen dute orain uda partea pasata elkartuko dela jendearekin eta erabaki horiek hartuko ditu eta ikusiko dugu nola izango den dena. Motibo ezberdinak ez, batetik Bidasoa sentitzen dudan bezala sentituta niretzat aukera oso polita eta interesgarria iruditzen zait, uste dute urte eskubaloi jokaleri bezala urte hauetan ikasutako guztia Bidasoaren esku jarri dezake dela. Eta bestetik eskubaloiak dagoen momentua ez, nik uste dute faktore ezberdinak daude, eskubaloiak aurrera pauso bat eman nahi du, momentua orain da, orain dela urte pare bat hasi da gauza pixka bat aldatzen, eta orain erabakiko da ez, talde dagoen prest aurrera pauso hori emateko, nork hartuko duen olatua, eta uste dut momentu oso interesgarria dela eskubaloiarentzat, Bidasoarentzat, eta denagatik uste dut Bidasoak merezi duela hortopean egotea, goi gailurrean egotea, eta hortan lan egiteak asko ilusionatzen gaitu baini eta sortatu duten lantaldeari ez. Itxagantzeri gabe ez, 10 urte eman nituen Bidasoan jokatzen lehen taldean, kategoria txikitan ere beste urte askotan, eta esperientziari oso polita izan zen, etxean jokatzeak, pasa genituen urteak pasata, gainera tituluak irabazita eta urte politenak bizi izan ditut Bidasoan. Nire karreran beste leku batera pauso ematea erabaki nuen, momentu urtean Bidasoa lehen mailan zegoen, nik atzera pauso bat eman nuen proiektu berri batera, eta denborak erakutsi du, asmatu nuela ez, Logroño asko hasi da, esperientzia oso politak bizi izan ditut, azkeneko urtetan Europan jokatu ditut azkeneko 7-8 urteak, Champion jokatu dute 4-5 urtetan, eta nik uste dut esperientzia oso polita izan dela, eta esperientzia hortaz asko ikasi dut, eta uste dute orain iritsi dela momentua ikasitako esperientzia guzti hori, beste Bidasoaren zerbitzu jartzea ez. Ezberdinez ez, Logroñon azkenean 14 urte eta gero lagun asko egin ditut, inguruan jende oso ona daukat, eta beraientzat pixka eta penatuta ez, beraiek esperantza zeukaten geratzekoa, baina asko maite didate eta nire erabakia errespetatzen dute, zalantzari gabe, eta posten dira ez, alde batetik tristuera hori, handikan joatekoa, baina bestetik ere nire egoera pertsonala ezagutzen dute, badakite zein den, eta posten dira horregatik ez. Eta hemen Irunen, elkartu nahi zen jende guztiarekin, eta nire inguruko jende guztiarekin hitz egin da, nabaritzen dut horrelako ilusio bat, eta postasun bat, eta horrek egia esan oso zoriontsu egiten dit. Zalantzari gabe ez, esan dudan bezala faktore ezberdinak daude, eskubaloia aldatzen doa, nik uste dute beste era batera lan egin daitezkela gauza batzutan,
Zalantzari gabe orain dagoen presidenteari, Jose Angel Soduperi, asko eskertu behar diogu egin dituen urte guztiak, dela 7 urte, 2011an taldea oso momentu txarrean zegoenean, bere buruari zin egin zion handik aterako zuela, eta kostata atera du, orain gaur egun Bidasoa berriro ere oso balen dago, eta uste dut irtera puntu oso honean utzi duela taldea, ez? Orain erabaki behar dute bai bazkidek eta bai Bidasoa inguruan dagoen jende guztiak, zer nahi duten talde horrekin, ez? Orain arte egon den bezala jarraipen bat eman horreri, eta aurrera pauso bat eman, zentzu hortan. Badakigu eskola aldatzen dagoela, momentu oso garrantzitsua dela, eta nik uste dut denak elkarrekin arraun eginda, olatu hori hartuko dezakegula eta Bidasoa denok nahi dugun lekura eraman. Helburu ezberdina daude, arlo ezberdina daude, bai ekonomikoa, bai soziala, kirol arloa zalantzari gabe garrantzitsua. Denak dira garrantzitsua, argi daukagu Bidasoa eredu bezala edo bisibilena zentzu hortan lehenengo taldea dela, baina ezin dugu ahaztu Bidasoa jende asko osatzen dutela, base bat dagoela hor guretzat oso garrantzitsua dela, base horrekin oso ondo lan egin nahi dugu, base hori zabaldu, handitu, ahalik eta gehien Irungo jendeak aukera eduki dezala lehen talde hortara joatea, eta baita ere Gipuzko inguruan dauden jokalari potenteak eta dagoen altxor txiki hori behintzat landu eta etorkizun batean ahalik eta jende gehien hemengoa taldean edukitzea, ez? Orain momentu honetan badauzkagu pare bat erreferente hor probintziakoak, baina ezin dira izan kasu puntualak, ez? Hori normaltasun batez atera beharko litzateke, Irungo jendea, probintziako jendea hemen osatu, hemen geratu eta etorkizun batean Bidasoari beste nortasun bat eduki hemengo jendearen kutsu hori, eta nik uste dut horrek ere enpresa lan munduan ere garrantzi asko ematen diote, hemengo zein hori edukitzea, eta nik uste dut hori lortzen baldin badugu den arrazago izango dela, eta hortan sinesten dugu eta hortan lanean gabiltzago gor. Zalantzari gabe, lan asko dago egiteko, lan asko egin behar da Bidasoa urruti iristeko, baina nik uste dute Gipuzkoa mailan, Euskal Herri mailan talde bat baldin badago hori lortu dezakena hori Bidasoa da, ez? Historiagatik, lehenengo taldea da Europako txapeldun izaten Euskal Herrian, daukan afizioagatik, momenturik txarrenetan eta hor egon da afizio guztia beti bultzatzen, laguntzen, nik uste dut horrek kombinazio bikaina egiten duela talde oso potentea eta referentzia talde bat izateko, egia esan hortara iristeko lan asko egin behar da, eta baina ziur gaude aukerak hor daudela, aukera horiek hartu nahi ditugu eta aukera horien alde gogor lan egiten ari gara.